ber, beste podium bat Euskaldun txapelketan irabaztea zaila da, baina zuretzat podiuma igotzea bentsat oso erraza dirudi. Bueno, ez batez bestia estire bat bere fasilek, aurten emoten dau bai batez be irabaztie bide fasila goti daragula, oin montañesetik etorri naz, gaur beste podium bat, azkenien nire helburue gaur maiota mantenduti esan, da ja gaur sententziatea, da bueno, podium bate gazolan badugu, oso posik. Zuk esan duzu, Euskaldun txapelketaren irabazle zera proba baten faltan. Bai, horantxe da, azkenien kalkuluak inden euko zen ja, banekin gaur Trujilloen aurretik pareta ja matematiko kire basite goala, da hori, Murgiako proba, etxien alboko proba, disfrutateko proba, da ja maiotagaz, hori, egunon pasateko proba. Podiuma zapalduta, esan nahi du horrek, oso hurbil izan zarela, eta beste behin, bosgarren eguna lehiatzen, baina hankak fresko zirela. Bueno, irabazidanak be, bosgarren eguneroan lehiatuten, orduen hori ez da itxakie, bai, hurbil, azkenien esprinau pasen urtien be labur pare jaten, da eske meteak osteosunerako ja labur paraten jatzu, da alesek join dau, da ez da egon arrabatuteri, da berarentzako sorionak. Podiumeko beste behit txorrenduari galdetu bezala, zuri ere galdetu barrezut. Hiruak bazaudete gutxi gara bera garabato baten zain, sentsazio hauek eta aste hauek konfiantza ematen dizue seguro hiruei garabato horren bila. Bueno, azkenen garabatoa jarri alteko papera jarri basku eurrien, da horren zain uste gauzela hirurok, papera alduten dan, da hiruro posi joaten garan. Zorionak. Mila esker.